Ongi etorriak osasuntsu eta pozikeko beste programa batera. Gaurkoan autoestima eta norberarekiko maitasunari buruz hitz egingo dugu. Eta horretarako Irati Ruiz medikua dena dugu gurekin platoan. Kaixo Irati. Kaixo Itxaso. Gaurkoan, norberarekiko maitasuna dela gauza bat pixkatola abstraktua eta autoestimari buruz hitz egingo dugu. Ez gara psikologoak, zu anestesista zara, baina nik uste bai, igual prest gaudela ez, hau honi pixka bat erantzuteko. Azkenean, sare askotan edo leku askotan ze fomentatzen da norberarekiko maitasuna, ez? Eta esaten da, gu gure burua maitez badugu, nor maiteko ohitu ez edo... Bai, horregatik oso garrantzitsua da gure gorputza zaintzea norberarekiko maitasuna, hori batez ere ariketa fisikoa mantentzea gure burua ongi ikusteko eta ere osasungarria delako ez, eta osasungarria diren habituak mantentzea. Elikagai aldetik, pisua ere ongi mantentzen saiatu, eta azkenean ongi bagaude, ez bakarrik fisikoki, mentalki ere, oso garrantzitsua da mentalki hori antsietatea murriztea eta eroso sentitzea ez, azkenean. Eta horrek egiten du, gure ongizatea bermatu. Gero baita ere autozaintza, ez? Asko hitz egiten den kontzeptu bat da, ez? Batzutan zaintzaren kontzeptua kostaren zaigu, eta gehien bat autozaintza denean, ez? Adibidez, medikuntza aldetik edo, ez? Hasten da baita ere hori zaintzetik, hori estresa kontrolatzetik, ez? Lanaren karga murriztearekin, jaten dugun gauzetatik ere hasten da autozaintza, ez? Hori da, oso garrantzitsua da, hori, jaten ditugun elikagaitatik hastea edo egiten dugun ariketa fisikotik. Ze azkenean, ez baldin baditugu oso habito osasungarriak erabiltzen ez baditugu oso habito osasungarriak, azkenean ez dugu gure burua zaintzen eta medikuntza arloan, eta beste arlo askotan ere, fomentatzen dena hori da. Nik uste geroz eta kultura gehiago dagoela autozaintzaren inguruan, ez? Adibidez, sare sozialetan, telebistan, fomentatzen da habito osasungarriak eramatera. Eta horrekin azkenean, gure burua zaintzera animatzen gaituzte ez, eta horrek ere laguntzen du. Gero ere psikologoaren figura edo, sozialki ere askoz ere onartuagoa eta naturalagoa da gaur egun, ez? Igual duela zenbait urte, txoro batek bakarrik erabiltzen zuen psikologoa, ez? Bai, egia esan lehen nik uste psikologora joatea bazeukala estigma asko, ez? Eta azkenean, hau badagoa psikologora ez, eta guk badaukagun laguntza bat eta gure ongizatea sustatzen eta bermatzen duen figura bat. Eta oso garrantzitsua da mentalki osasuntsu mantentzea. Gero baita ere, hori, psikologikoki garrantzitsua da, ez oso perfekzionista diren pertsonentzako, hori, lorpenak ere ospatzea, eta ez bakarrik igual enfokatzea gaizki egiten ditugun gauza horietan, ze batzutan azten zaigu, ez? Azkenean, gure bizitzan jarri behar ditugunak badira helburu realistak, ez? Eta helburu horiek gutxinaka betetzen joan. Eta ez ditugu oso helburu idealizatuak egin behar, ze azkenean hori lortzea oso zaila da. Eta behin helburu horiek lortzen bagoazela, gure burua ere hobe sentituko da, ez? Helburu realista horiekin, gero ere hori, helburu realista horiek behin jarriak, ospatu behar ditugu helburu horiek lortu ditugula. Claro, oso helburu handia jartzen bali ditugu, ez ditugu inoiz lortuko eta beti pentsatuko dugu ez dela llegatzen, ez? Baina garrantzitsua da ez, atzera begiratzen eta esatean, egin dut bidea, ez? Lortu ditut gauzak eta... Eta ere oso garrantzitsua da gure ingurua eta sare sozial ona edukitzea, azken finean horrek ere laguntzen gaituelako, gu gehiago maitatzen eta gu hobe sentiarazten. Batzutan baita ere, gara ez, oso potentea gurekin, oso zorrotzak, batzutan inguru positibo eta ez dakit polita maitekorra daukagunean, ikusten gaituzte ez, eta animatzen gaituzte eta ez dakit ondorea botatzen zigute ez. Eta oso modan dago pertsona bitamina ez,
figura hori, eta bai, garrantzitsua da, hori, jende positiboaz, jende positiboa inguruan edukitzea, ze horrek azkenean gu hobe sentiarazten gaitu, eta osasuntsuago mantentzen dugu behintzat gure burmuina. Mila esker Irati, egin dugu errepaso bat. Bai, egingo dugu ala, azkenean gure ingurua zaindu eta jende jatorrarekin eta elkartu, gero baita ere elikadurarik eta fisiko ere kontuan hartu, psikologare gara joan behar baldin badugu, eta, pixkete realistagoak izan guregan, positiboak, eta baita ere ospatu, baita ere bizitza ospatu behar da, eta niri garrantzia batzutan ez bakarifikatzen ez, eta horreko esan behar ez, gauza txikiak ere ospatuko ditut. Hori da. Orduan bai egin gara. Hori da. Mila esker Irati eta hurrengora arte. Ez horregatik itxasa. Vale. Osagarriak eta bitaminak modu seguruan hartzearen garrantzia osasun prebentiboan. Osagarriak, vitaminak, mineral eta beste mantenugaien osagarriak gure osasuna hobetzeko lagungarri izan daitezke, baina modu seguruan eta orekatuan kontsumitzea funtsezkoa da. Ona nola saihestu daitezken arriskuak eta haien garrantzia. Vitaminen eta mineralen gabeziak saihestea, hau da, vitaminak adibidez C vitamina, D vitamina eta mineralak adibidez zinka, magnesioa ezinbertzekoak dira gure gorputzeko funtzio normaletarako. Hoiek hartzea gomendatzen da, baina neurriz eta beharrez, bestela gehiegizko kontsumo batek bigarren mailako efektuak sort ditzake. Osagarri gehiegizkoa saihestea. Osagarri naturalak edo vitamina osagarriak erabiltzea ez da beti beharrezkoa eta gehiegizko kontsumoak osasun arazoak sort ditzake. Hala nola, gehiegizko burdina edo hipervitaminosia. Horregatik, osagarri hauek hartu aurretik medikuarekin edo nutrizionistarekin konsultatzea gomendatzen da. Elikadura orekatuaren osagarri gisa. Osagarriak ez dira elikadura orekatuaren ordezkoak. Elikagai naturalez betetako dietak, frutak, barazkiak, proteina osasungarriak, zereal integralak oinarrizkoa da. Osagarriak lagungarriak izan daitezke, baina elikadura osasungarria denek elikagai naturalekin bermatu behar da. Kontrol mediko eta jarraipena. Vitaminak eta osagarriak hartu nahi dituzten pertsonak bereziki gaixotasun kronikoak dituztenek edo medikamentu jakin batzuk erabiltzen dituztenek kontuan hartu behar duten medikuaren aholkuak segitzea. Horrela osagarri hauek elkar eragin negatiboak ere izateko eta seguruen kontsumoa bermatzeko. Osagarriak eta prebentzioa. Zenbait osagarri, adibidez omega-3, gantz azidoak, probiotikoak gure osasuna hobetzen laguntzen dute eta gaixotasun jakin batzuk prebenitzea erraisten dute. Halere osagarri horiek hartzeko une egokia eta neurria jakitea oso garrantzitsua da. Osagarriak eta vitaminak seguruan eta orekatuan hartzea ezinbestekoa da gaixotasuna prebenitzeko eta osasun hobea lortzeko. Elikadura orekatu bat eta aholku medikoak segitzea beti izango dira modu seguru eta eraginkorrak. Gaurkoan, elikadura jasangarriari buruz hitz egingo dugu. Zer den, zergatik den garrantzitsua eta zer egin dezakegun egunero gure aukerekin planeta zaintzeko. Alde batetik, zer da elikadura jasangarria? Elikadura jasangarria da osasuntsua izateaz gain, ingurumenari kalterik egiten ez dion elikadura mota da. Hau da, gure gorputza elikatzen duen bitartean planeta ere errespetatzen duena. Honek erran nahi du, elikagaiak, tokikoak izan behar direla, sasoikoak eta ahalik eta gutxien prozesatuak izan behar direla. Ekoizpenak animalien ongizatea eta langileen eskubideak errespetatzea. Elikagaiak garraio luze eta kutsakorrik gabe iristea gure mahaira ere importantea da. Eta zergatik da garrantzitsua gaur egungo gizartean? Gaur egun elikagaien ekoizpenak berotegi efektuko gasen 25% inguru sortzen du. Supermerkatuetan dagoen elikagai asko milaka kilometrotatik ekarritakoak dira. Elikadura ohitura batzuk baliabide asko kontsumitzen dituzte, ura, lurra, energia bezala.
Hori dela eta aukera jasangarriak egitea funtsezkoa da gure osasuna eta etorkizuna babesteko. Nola identifikatu ditzazkegu produktu ekologiko eta tokikoak supermerkatuan? Bueno, supermerkatuetan, etiketan eta zigiluetan jarri behar dugu arreta. Eta ekologikoa, bio edo organiko jartzen duten produktuak pestizidarik eta produktu kimikorik gabe ekoitzitakoak dira. Gero, Europako hosto berdearen zigilua ekologikoa dela eran nahi du, hau da zigilu ofiziala. Eta kilometro zero, bertakoa edo tokiko ekoizle baten izena ikusten baldin badugu, jakin dezakegu gertukoa dela. Gainera, azoka txikietan eta baserritarren postuetan errazago aurkitzen dira benetan jasangarriak diren produktuak. Zein ohitura hartu ditzakegu elikadura jasangarriago baterako? Bueno, hona hemen egunerokoan aplika ditzazkegun ohitura batzuk. Alde batetik, gertuko eta sasoiko produktuak aukeratu behar ditugu. Tomateak udan, kalabazak neguan, eta abar. Behi haragia murriztu behar dugu eta lekaleak, barazkiak eta zerealeak gehiago kontsumitu behar ditugu. Ontzi gutxiago duten produktuak aukeratu behar ditugu. Plastikoan bilduta ez dauden produktuak aukeratu behar ditugu. Janaria ez da xahutu behar, planifikatu, erosketak eta aprobetxatu soberakinak. Eta albalima da ekoizle txikiei eta tokiko ekoizleei erosi. Push-up edo besoetako flexioa. Ariketa hau egiteko, lehenengo jakin behar dugu, hau gauza bat dela plantxa bat dinamikoa. Eta horregatik, lehentasuna behar diogu gorputzaren alineazioarekin. Orduan beti behar dugu gorpoa, belauna, aldaka eta besaburua alineatuta eta albada ere belarriarekin. Orduan, egingo duguna da lehenengo plantxa bilatu eta gero besoen mugimendu egiteko pentsatu behar dugu besoak egon behar dira beti 45 grado gorputzarekiko. Horrelako posizioan eta ez hemen. Hemen besoak, besaburua pixka bat sufritu egiten dute. Orduan, jarriko gara posizioan, orpoekin bilatuko dugu lurra, atzera indarra eginez, eskumuturrak pixka bat besaburuen azpian, eta orain plantxa bilatu, ondo, zuzenera bat, eta orain behera eta gora. Askotan gertatzen da, jendeak alineazioa ematen duela, baina gero burua erori egiten da. Horrela, eta burua da, lepoa da, gure bizkarraren luzaketa bat. Beraz ere, egon behar da alineatuta. Orduan, gora eta bera, erabat luzatuta. Kontrolatuta, eta plantxa ondo eramen. Jendeak egiten du asko horrela, erori egiten da, eta gero horrela, eta hori da, nukleoko indarra falta dagoelako. Nola egin dezakegu, ariketa hau, errazteko. Egingo dugu gauza bera, baina belaunak lurrean apoiatuta dagoela. Horrela palanka, moztu egingo dugu, edo motzago izango da, eta nukleoak lan gutxiago inbarko du. Eta karga gutxiago daukagu besoetan ere. Orduan jarriko gara lehenengo plantxan ondo egiteko, plantxa markatuko dugu, ondo godeia, orain belauna lurrera, eta hemendik mugimendu berdina. Belauna, aldaka, besaburuak eta belarria alineatuta, denbora osoan. Gora eta bera. Hor. Beste modu bat, ariketa hau egiteko, nukleoaren lana jarraitzen egiteko eta baina indarren besoen eragina kentzeko pixka egingo dugu da besoen, eskuen apoioa pixka bat altxatu. Horrela, pisua dago gehiago hanketan eta zein beste besoetan, beraz errazago egingo da. Baina, teorian mugimendua berdina da. Den alineatua, gora eta bera. Eta beti plantxa mantenduz, burua zuzen, beti ere, gure bizkarrekin alineatuta. Zailtzeko pixka bat edo intentsitate gehiago sartzeko gure push-upari egingo dugu alderantziz. Orain jarriko dugu hankak bankuaren gainean edo altuera batean
eta orduan pisu gehiago edukiko dugu gure besoetan. Beraz, intentsidadea, orain fokalizatuko dugu gure besaburuaren, pektoralean eta trizesen enfokatuta hor. Gauza bera, denbora osoan, printzipioak mantenduz, plantxa bat, eta hemendik behera. Mantenduz gorputzaren alineazioa, besaburuak beti gorputzetik, besoak gorputzetik 45 gradutara. Eta pusarparen variante bat erabiltzen dela tricepsak gehiago lantzeko, da diamond push-up edo diamante moduko push-upa. Jartzen dira behatz, indizea eta talodia parekatuta horrela, jarriko dugu eskuak hemen, eta berriz ere saiatuko gara besoak pixka bat 45 gradutan ematen hemendik, eta horrela lan gehiago egiten dute tricepsak. Pusa guztietan bezala, mantenduko gure alineazioa eta printzipioak mantenduz. Orain, gorputz osoaren autopostura landuko dugu. Horretarako, behar dugu pareta, kuxina eta gero. Ongi ikusten bagara, pisuarekin ere landuko ditugu besoak. Orduan, gerturatuko gara ahal bezain beste paretara. Hankak igoko ditugu eta paretaren aurka aipurdia jarriko dugu. Kuxina jarri eta pentsatu kuxina zure azalaren hurrengoa dela eta luzatu pixka bat lepoa kuxinarekin. Lepoa beruntza indarra egiten, bota kuxina guruntza. Orduan, lehen da bizi, hankak tolestua izan. Eta gutxinaka luzatzen joango gara. Orain, gogoratu lehen egin ditugun arnasketak eta poliki erlazatzen joan. Hanken eta bizkarraren tiroia nabari da, hola. Horrela, minutu bat, 2 minutu egon gaitezke. Autopostura bat da eta ez luzaketa. Orduan, 2 minutu edo minutu bat pasata, igu detzakegu besoak, eta beste minutu bat egon gaitezke holaxe. Beste minutu bat pasata, hankak irekiko ditugu. Ahal bezain beste. Eta holaxe, beste minutu bat pasatuko dugu. Beti gogoratu, arnasketak sudurretik hartzen ditugula eta botatzerakoan suabe ahotik. Erlazazioa mantentzeko. Hau amaitzerakoan, minutu pare bat edo minutu bat pasata, eskuekin lagunduko dugu ixteko hankak. Jaitsiko ditugu hankak eta beste minututxo bat gure hanketako edo gure oinetako plantak elkartuta eta belaunen kanporako indarra egiten. Gogoratu beti mentoia edo lepoa atzera juten dela. Orduan gutxinaka berriz ere luzatu lepoa. Hola, beste minutu bat mantenduko dugu gure gorputza. Minutu bat pasatzerakoan elkartuko ditugu hankak. Eta hemendik ateratzeko albo batera jarriko gara. Hemen, ratutxo bat egango gara. Hau ez badugu inoiz egin, nabari dezakegu pixka bat karga bizkar behean edo goian. Orduan, ez egon minutu bat mina baldin badaukazue, lehen da biziko aldiz egiten badugu, minutu erdia egin, eta gero erlasatu. Erlazatzeko forma on bat,
mahometanoa jartzea da. Eta mahometanoa belaunak lurrean jarrita, ipurdia orkatilera botata, eta eskuak luzatuta egiten den ariketa da. Horrela, ratutxo bat egon gaitezke, gure bizkarra erlasatu arte. Malgutasuna zer da? Malgutasuna ez da bakoitzak ahal dituen gauza guztiak egin behar dituela. Baizik, malgutasuna da zein egoeratan nagoen ikusten jakitea, ze baliabide ditudan eskura propioak edo beste pertsonenak edo ingurunekoak, eta egoera hortara adaptatzen jakitea. Jakitea zer den orain egokiena. Zurruntasuna zer da? Zurruntasuna izango litzateke nik gauzak konpontzeko edo egiteko edo aurrera eramateko modu bakarra dudala. Ze zailtasun dauka horrek? Gehienetan ez dela gertatzen. Gehienetan gauza asko gertatzen direla bizitzan eta gauzak zehazki nik nahi ditudan moduan garatzeko oso zaila dela. Orduan, malgutasuna horretarako balio du, ez? Esateko, hau ez da posible, baina ze beste alternatiba, ze beste gauza egiten alditut, hori aurrera eramateko. Eta horrek askoz ere betegarriagoa da batendako, ez? Hau da, ez naiz nire nahiean geratzen edo nik nahi egiteko modu horretan geratzen, baizik helburuan edo lortu nahi dudan horretan, eta orduan errefortzu oso positiboa handia egongo da hor, zergatik helburu gehiago lortzeko aukera izango ditudalako, sormena gainera asko elikatuko dugu eta asko handituko da, bilatu beharko ditudalako modu desberdinak gauza bat lortzeko, eta horrek ere, gure buruarekiko irudia ere, politagoa izanen da, ikusiko naiz gai gauza gehiago egiteko, gauza gehiago lortzeko, eta baliabide gehiago erabiltzeko. Ikusi, kontutan hartu behar dugu malgutasuna pentsatzeko eskala honetan gorenetakoa dela, ez? Ez da bakarrik ezagutzen dudana, baizik sortzeko gaitasun hori hor egon behar du erabakitzeko, hau da, eta gaitasun kognitibo asko eman behar dira aldi berean hori lortzeko, eta horrek ere eragina izango du gure memorian, gure kontzentrazioan, gure prozesatzeko abiaduran, gauza horietan guztietan, eta horrek zer eragingo du? Gure funtzio exekutiboak deitzen direnak, ez? Egitekoak ja, arrakasta askoz ere handiagoa izango dugula, adibidez ikasketetan, lanean edo harremanetan. Malgutasuna ez da bakarrik ulertu behar, baizik landu egin behar den zerbait da, eta entrenatu egin behar den zerbait, eta horretarako, erabiltzen alditugu joku desberdinak, erabiltzen alditugu harremanak ikusteko besteek zer egiten duten eta zer hartzen aldudan toki batetik edo bestetik, lanean ikusten aldut beste ereduak ikusiz, beste lantoki edo postuetan nola egiten duten ikusiz, eta landuz azkenean horra heltzen gara, ez? Malgutasuna lortzeko pentsamenduaren elementu asko eman behar dira batera. Eta, entrenamendu kontu bat besterik ez da. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.